Erik behar ere gazoia zinez merke dela. Eta negia hola dugula epela. Dominika entzuni eta segi hola. Ta denbora badukik egia bestela. Bertsolari handiek kasu egin behar. Siberutarrak heldun baitira bai azkar, nahiz gu entrenatzen urteetan zehar. Txarrak gira egun bai, onak izain bihar. Eta Ramuntxo? Manes batentzat aiza da egitea u. Kontat Enintian nizinen hoi jakin banu. Txiberoa gauzainitz bereziak ditu. Hemen kontatu behar gero bizpairu. Zortziko handilat iganen gira eta Erik eta Jones. Jones jabia, ehaitia ez maite. Eta eho behar. Zu Erik, asui batzia, ez nahi, bizi nahi. Eta zu Jones jabia, eho behar, eta ez maite. Munduntara sortua nintzen, nahi gaberik asuri, besten gisan ilea frango, ta ile guzia xuri. Hilabeteak joan dirata, haragia guri-guri, baina ez hitzea nahi nukenik, ta galdetzen dautzut zuri. Egia duk bai hide hiltzia, litaikela krudelena. Aldela asui denen artian, eriki hait maitena. Eta nahiz hide ehaitiak, emanen din hanitz pena. Hi tranquilegon hie aragitik, denek janen diagudena. Hik ezotoini, hebentxetan hil, badakik merke nizala, gainera maite diat borda hau, ta bere giro
epela. Badakiat nik segur laguna, ehizala ikrudela, eta bihotzik balin badaukak, oai gordezak nabela. Jadanik norbait entzunik nian, bihotzadiat eskietan, bena laguna, hola behachdik, ai izan baserietan, sozamini bat uken dezagun, hilabete finitzetan, tranquil geo saltzeko hizak, maritxuren eskietan. Maritxuk hola, ene saltzea, hauxeruk idea txarra, eta ni maite banauk hartzaina, falta dukekik indarra. Eta hemendik ateratzeko zerbait pentsatu beharra, ene ordainez, hik eo ezak hortxetan dagon atzarra. Proposamena egin duk bena, etzian egiazkoa. Hire haitia nahi ala ez, oaiat beharrezkoa. Eta hunetan erran dezadan, zuin ote dugun gakoa, dagun urteko handiagua, nahi dietu pinakoa.